Aurreko espaloian, berari buruz doian, gizon gazte bat dago bizkarra autoan emanda. Noiz edo noiz auzoko neska batekin ikusi izan duela uste du, ez dago ziur, eta bere horretan jarraitzea erabaki du. Zain lukeen norbait izan litekeelako, irteten delarik eraso egiteko prez legokeen gaiztakide eskuturen bat ohartaraztearren. Pauso bat barruratzea bururatu zaio, instintiboki, baina atal buruaren parean jarri ditu bi oinak atzera, eta ikarak hain erraz mendera dezan usten duelako lotxatuta, tente dirau, bere presentziaz ohartuta begiratu laburra itzultzen dion gizon gazteari erne. Hegohaizeak eraginiko ostoen dardaraz eta murmurioaz lekora, dena baitago gelditasun isil batek hartua, bururatzen zaio ez ote litzaiokeen errazagoa gertatuko kale jendetsu eta burrunbatsu batera irtetea. San Martin kalea soroitu da ahatik, semea han bizi delako, konsulta izandakoan, eta Donostiako jendetsuenetakoa eta zaratatsuenetakoa izatea ez zela eragozgarri gertatu, Fernando Mujika garondoan bi tiro emanda akabaz esaten bertan zuen lanlekutik irteterakoan. Berehalakoa da sistema vegetatiboak oroimen horri ematen dion erantzuna, eta hein batean liluragarria gertatzen zaio, argitasun estanda bat, tentsioaren jaitsiera eta ondorengo zorabio sentsazio laburra. Segundo bat edo bi irauten duen iluntasun absolutua gero. Autoaren kontra bermatua dagoen gizon gaztea atera da lausotik berriro eta beste 2 segundotan haren ikusgarria zehatza bihurtu da.